Kaixo lagunak, dakitzo moduan urtarrian hasi egitzen debagoienien da zen hainbat eragileekin bidixo eta elkarrizketa ezberdinak itzen, zuek ezauketako, eragile guzti horrek guztiontzako mundu bat sortzen dabien eragila die eta guztira 23 izen die. Galuja, Trauti, Laura eta Maria, Oñatiko Harrera familien elkartea, Aspaze, Mondratea, Ekin emakumeak, Begizare, Idola Aizialdi elkartea, Aizeberri Aizialdi elkartea, Debatea, Elgetako udal liburutegia, Eskoitzako udal liburutegia, Otzoñati, Oñatiko txingurrixak, Kukubaso, Arantzgi, Rugbi inklusiboko taldea, Amaidolua, Loixak, Atxabaltako Saharar komunitatea, Amantalak talde feminista eta Eskoitzako gaztelekoa. Danoi mila esker, eskerrik asko danoi, badakigu zuek eta geixo basariela eta jarraitzu ezkero bidixuak sortu, infinito edo geixeura ailegauko gitzen, ezta? Eta ikusi dugu, bakoitza bere esparrutik, herrigintzatik, udalgintzatik edo hezkuntzatik, dano gabizela mundu berri bat ereikitzeko amets horretan. Mundu bat izango dela inklusibagoa, izango dela alaiagoa, izango dela euskaldunagoa, izango dela anitzagoa. Baina, ekipo, guretako, Txatxilipurdi elkartean dako, zer da, biziposa? Guretako biziposa zueidanok zarie. Debagoienako herri eragile danak, mundu hobe baten alde lanien gabitzen danok, eta holatxe jarraitzu deigun, danondako mundu bat sortu, eta elkar lanien.